Nik Brasilgoa naiz, baina nire ama Eskoziakoa da, gero bi lekuko naiz. Ni Getxokoa naiz, eta Bilbon bizi naiz. Ni Gavin naiz, Eskoziakoa naiz, Edinburghokoa, eta hemen San Franciscoan bizi naiz. Batean, etorri nintzen auzo honetara bizitzera, ikusi nuen zer zegoen, zer falta. Eta zer falta ikusirik, nik ikusi nuen euskararen falta. Betianik izan dugu argi hemen gaudela, San Francisco osoan gaudela, San Francisco osoa kulturan iztasuna oso bizi-biziri dago, eta beti saiatu izan gara ere auzoan eragiten, ez? Auzoko jendea erakartzen ona, eta gero eragiten auzoan, ez? Hasi ginen, orain dela 5 urte, ja martxan, eta hemen genuen lehenengo ikastaroa, San Franciscoko kulturetxean. Eta historia da, printzipioz 5 irakasle gaudela, eta hori 0 mailatik hasten gara, 4. mailara, eta gero badago aparteko klase bat, non egiten duten ez dakit mintza praktika antzeko bat, ze azken handari hor elkartzen dira, bai horan euskaldun sarrak, eta bai ez dakit igual beste euskaltegitatik etorritako jendea, eta orduan hori da purtsu bat daukagun egitura, ez? Oso jende ezberdina, ez bakarrik jatorri aldetik baizik eta bizikera aldetik edo ezagik zer da. Eskoziakoa, Gabon ez da, Ginea Bisaukoa da, Brasilkoa, Euskal Herrikoa eta Espainiakoa. Oso jende gaztea dago eta oso jende heldua. Batzutan ama eta alaba etorri izan dira, holako gauzak ere gertatu izan dira. Adineko jendeare badago, ez dakiz lan esan. Eta gero inkluso gertatu zaigu kontrakoa, ez igual 16 eta 15 urteko lan gazteak tarifu bildu izan dira, ez? Eta hori. Galdetzen badut hori paiak direlako, eta nire alaba paiera direlako. Joni Kuri, opari bat, ekarri digu. Oso ondo, aurrera, hurrengoa. Gero eta Athletic Valladolid gehiago golak sartzen. Gero eta gol gehiago sartzen ditu. Ez? Athletic. Zail eta euskera. Giro ona ikusten dute eta beti gaude komunikazioa. Eta komunikazioa izan ez da giro ona, beraiek sortatzen dira. Batzuk gehiago, ez da gutxiago. Eta denak aportatzen dute. Eskolako lagunak, irakasleak, oso jende atsegina. Orduan hori normalen saiatzen gara gauzak ez dakit nahiko praktikoak egiten, ez? Eta igual kalean ez dakit aurki ditzaketen egoerak edo ez dakit horrelakoako lan antzesten apurtzu bat eta horrelako gauzak, ez? Eta gero gramatika eta hori gutxieneko batzuk eman behar duelako eta orduan horiek saiatzen gara sendotzen, ez? Baina gero batez ez dakit praktikaren bidez egiten dugu. Kalean nire lagunekin hitz egiten euskeraz. Eta klaseak nahikoa dinamikoak izaten dira, saiatzen gauri alik eta dinamikoen izaten, eta jokoen bidez edo elkarrizketak eta lako gauza. Baina, harrigarria da ikustea zenolako interesa duten euskararekiko eta euskal herriarekiko, ez? Harrigarria da, batzuen egora igual ez zen bat ere erresa, igual batzu langabezian edo paperik gabe edo eta lare egiten zuten ona etortzeko esfortzua, ez? Eta hori, baloratzen duzu pilo bat, ez? Hemen Euskal Herrian bizi naiz, eta ikasi nahi dut, pentsatu dut, eta orain
ikasten ari naiz. Bueno, beraiek hemengoak sentitzen dira. Eta hemengoak sentitzen normalena da euskara jakitea.